lau lagunek egindako bidai bada, Malin zehar, Niger ibaitik zehar, eta hogei egun gutxi gora bera ibili ginen, gida batekin, azkenen bost izan ginen, 4x4 bat, eta bueno, aldea zaldea ibili ginen, erretratuak eginez, eta hainbat esperientzi gure motxilan sartuz. Eta bueno, ba, onako berrogeita bi argazki hauek dituzue ikusgai, txuri beltzean egindakoak. Bueno, naiz da Legazpi arra izan, onartu beharra daukat, Legazpi argazkilari handiak eman dituela. Ba, ezautzen diren bezala, ba, Gorka Salmeron, eta hainbeste ezagunak ez diren, baina nire ustez oso ona diren Javier Larrea eta Lope de Luzuriaga hor dauzkagu publizitate munduan egundoko argazkilaria direnak, eta bueno, nire argazkilari, ikatza argazkilariko kidea izan da, ba, nik uste dut, ba, ikatzak zerbait zerikusia izan duela, ba, estamentu bezala oso ondo funtzionatu du beti, eta nik uste dut zerbait ikusia, zerikusia esan duela.